Aste honetan Miarritzera gerturatu gara hegoaldeko eta iparraldeko taldeek elkarrekin antolatutako ekimen baten berri zuei emateko. Euskal Kirol Erakundeak urtean bizpairu aldiz hegoaldeko errugbien hartzeko asmoz ekitaldi bereziak antolatzen ditu iparraldeko taldeen laguntzarekin. Oraingo honetan Durango, Getxo eta Miarritzeko gazteek entrenamendu berezia izan zuten, ondoren elkarren aurka lagunarteko bat jolasteko. Taldetako arduradunek gazteak adinaren arabera selkatu ostean, azken hauek enbat ariketa egin zituzten gehien bat teknika hobetzera begira. Iparraldeko rugbiak maila altuagoa duela gauza jakina da, eta mota honetako ekimenen bitartez hegoaldekoa indartzeko pauso handiak ematen dira gaztetxoen teknika hobetzarekin batera. Horrez gain, gazteentzat aukera ezin hobea da errugbiaz gozatuz lagun berriak egiteko. The life and times of Sean Carter, nigga, volume 2. Y'all niggas get ready. Ikus ezagun, Durangoko arduradunak zer iritzi duen ekitaldi honen inguruan. Gaurko eguna da Akademia Despo Euskal Akademiaren bitartez. Itzen dugu, bueno, daukaguna harreman baliatuta. Ba, etortzen gara nosbeinka, eskolaga, zona entrenatzera edo partido txiki bat jolastera. Eta bide batez gaur ba partido internacional bat ikustera, Frantzia eta Sudafrikaren arteko partidoa, gaztiena, 19 urteko baino gaztiago diezenak. Alde batetik holako partidoak ikusteko aukerarik guk ez daukagu hegoaldien, orduan ona etorri bigara ikustera eta umentzako ba erakargarria da. Hortik aparte euren eremutik atera da iparraldeko jentiegaz jolastu eta ikusi eure deukien nibela eta beti erakartzen dago asko eta umie posik etortzen diez. Guk Durango moduen harremana batez be bideratzen dugu edo bideratute dago Akademia Baskaren bidez. Osa, eurek ipinizien ja ondiezela hiru urte hegoaldeko klub guztiegaz kontaktu egaz, gero federazioen bitartez be bai, eta ordun eurek esaten dosunien etortzen gara, hori da guk daukagun harremana akademiaren esker. Gazte mailetan bada ere Miarritze bezalako talde baten aurka jokatzeak ilusio handia egiten die duen hori, eta hegoaldeko gazteak gogor saiatu ziren iparraldekoen kontra. Seguru batek baino gehiagok asteburuaren zain pasako zituela aurreko egunak. Goizez, entrenamenduari amaiera emateko, jokalari gazteek lagunarteko partida bat jokatu zuten, horlakoek entrenamenduak baino zirrara gehiago pizten baitute. Neskamutilek ederki pasatzuten elkar plakatzen eta entseguak lortu nahian. Eta behin bustita, lurrean barren ibiliziren neurketaren ondorenean ere. Baina entzun ditzagun Getxoko arduradunaren hitzak, topaketa hauek ondo pasatzeaz gain errugbia indartzea baitute helburu. Oso motibatuta egon dira aste osoan ona etortzeko, batez ere jolasteko hemengo jokalarien kontra eta bebai hori ikusteko partidua. Bai, gonbidatuko dituzte ba hori jornada bat ematera hemen eta bide batez partiduren bat jolastera. Etorri gara baina egin dugu entrenamendu bat eta gero ba hori, partidu labur bat, ez? Infantilak eta alebinak jolastu dute. Eta orain bazkaltzera joateko prest gaude hemen, ez? Itxaroten. Gero arratsaldez egingo dugu, hori ikusiko dugu partidu bat hemen Agileran, Sudafrika eta Frantziaren arteko partidua. Eta hori izango da gaurko plana. Eguerdian, kirol nahikoa egin ondoren guztiak elkarrekin bazkaltzera joan ziren. Errugbian, betideniko ohitura da partidaren ondoren elkarrekin jan eta edatea. Eta jakina, gaztetxoenak ez ziren helduak baino gutxiago izango. Arratsaldean jokatuko zen 19 urte zazpiko Frantziako selekzioaren eta 20 urte zazpiko Hego Afrikako selekzioaren arteko neurketara indar berrituta joan nahi zuten, dudarik gabe. Taldetako arduradunek opariak elkar trukatu zituzten eta errifak ere saldu ziren gerturatutakoen artean. Lagun arte zin hobean egin zuten bazkari legea bai gazteek zein helduek ere. Ez dugu inor gosez gelditu izanaren berririk behintzat. Eta gazteak jan eta jan ikus ondoren entzun ditzagun Euskal Kirol Erakundearen zuzendariaren esanak.
Muntatu dugu dia duela bi urte behaz plangintza bat, formakuntzaren aletik eta bereziki Rubian. Piskat laguntzeko eta edatzeko Rubia eta formakuntza egoaldean. Eta egiteko harremanak hemengo iparaldeko jendearekin eta hango jendearekin. Behaz ebiltzen dire klubal guzitik behaz entrenatzaile batzuk eta hemengo jendeak joaiten dire arat eta formakuntzako klaseak emaiten dutze eta hori Patriz Lagizke gure entrenatzaile famatuarekin eta bere ekiparekin. Eta hori hori nahi behuzue gure laguntza piskat edatzeko Rubia egoldean eta behaz areman batzuk ere plantatzeko. Zeran gizat bada kantera bat egoldean eta hori importantea da hemengo Rubien endako eta anere zentan. Pentsatzen dugu futbola eta Rubiaren eta pilotaren aparte bada leku bat eta etorkinzun bat nahi gozue Rubien dako. Hori du da gabe. Egoleko gaztekin nahi oso interkambio behaz emaitea eta egiteko hori aberatza da denentzat eta hemengo umendako da. Amaitzeko, gaztetxoak Agilera estadiora joan ziren lehen aipatutako neurketa internazionalaz gozatzera. Jarrai dezatela horrelako ekimenek, Euskal Errugbiak gora egingo baitu, segur. Gure aldetik besterik ez, guztu bat duzue, urrengo astera arte. I gave you prophecy on my first joint, and y'all all lamed out. Didn't really appreciate it, till the second one came out. So I stretched the game out, etched your name out, put Jigger on top, drop album non-stop for you, nigga.